a ver, galdera zaila da, baina nire ustez igual musika laburbiltzen duen talde bat Motorhead dela. Glasgoweko talde bat aipatukoet, ama gogorazten nau, eta Belan Sebastian. Eta beste bat esango dute bai, igual 17, 16 urtekin, bueno, 17 o 18 urtekin aldatu ziana bizitzan, nire ustez, Bardulia sounda, Añorgako gaztetxean ezagutu nun, eta un antes y un después. Gustoko kantu bat, En las catacumbas, Barley Lluís taldea. Eta ez dakit, bai doinua, bai gitarrak, bai abesti guztia, letra, azarapunta jartzen nau, eta beste kanta bat, fin de semana de zakarrak. Letra entzunda ja ulertuko nauzue. Baitxutain bat, lehenengoa aipatuko etena, izan zen igual entzun nuen lehenengo hardcore talde euskeraz, Norzerk, eroriz ikasten daunez. Beste alde batetik, Suburban Rebels taldea, Skinhead abestia, letra guztia, Working Class Heroes, Shockwave zena, Working Class Heroes, Children Without Time to Play, Iron Cross taldea, Criminal Minds. Letra oso ona da, 80 hamarkadan idatzi izan, eta gaur egun 2026an entzutea, kriston ez dakit bidai denbora, ez dakit nola azaldu. Bazingo nuke bakarra aipatu. Adibidez, museko taldekideak, bai Azpi bateri jolea, bai Jaime gitarra jolea, bai Manolo gitarra jolea, edo bai Zikineko bateri jolea Urko, Horreagako eta Afoniako eta Kalegumeko bateri jolea Volvo, hortan bai Pepino, gertuko jendia. Egia esan aurikularrekin, YouTubetik, baina asko gustatzen zait viniloa erabiltzea, eta Spotify ez dut erabiltzen, viniloa gustatzen zait. Non izango da, nire etxian, Añorgako gaztetxean. Hombre, leku zehatzen bat esan beharko banu, berriz ere esango nuke Añorgako gaztetxean, baina hala ere pilo bat gustatzen zait lurrean jotzia, publikoa aurpegian izatea, eta gaztetxetan batez ere. Bizitza aldatu zian kontzertu bat, uste 17 urtekin izan zala, Satanic Surfers, daban. Izan zen netzako lehenengo aldia, non ikusi nun jendia estenatokitik salto egiten, nere gurasoen adineko peña nekin dantzan, superroi ona, Geo Satanic Surferseko peña oso gertukoak, ez dakit. Erosi nun lehenengo diska, Gasteizen izan zen, oain ez dut oroitzen nola ditzen denda mitikoa, Rufo lan iten du hortxe. Eta Bad Brainseko Vanity and Dizzy izan zen reizio bat, kriston ilusio egin zidan, nire diruak izan zen gaina, eta goatzen dut duela igual pare bat urte, nire taldeko abesleariari oparitu niola. Rollo, hau izan zen erosi nuen lehenengo diska eta hori berai oparitu niola. Ez naiz asko horitzen, baina goratzen dut igual izan zala The Templarseko singleen bat, baina bilatzen ari nintzen Skin Deepeko More Than Skin Deep, eta ez nun aurkitu. Baina aurkitu nun Templarseko singela eta netzako.